Bauta fitxilloa sare sozialetan ibiltzeko, eta gustatzen zait ibiltzea. Bueno, 20 atea zanian ginean denako oraino unosua, eta gero Facebook. Facebook erabiltzen dut, igual kontaktua mantentzeko, ez dakit nungo Bartzelonako lagun bat, edo Inglaterrako beste lagunen bat, edo, baina normalian, argazik eta ikusteko eta oso gutxi, ez dut inorrekin hitz egiten. Baina ez asko ibiltzeie gure arten Instagram, Snapchat, ask pixko bat bai, Twitter. Snapa bat ez guain asko erabiltzen du, simaz, da... Ja, argazki bat atea, bidatzei oso nahi zonari, eta 5 segundu, 7 segundu zuiertzen dozona duke argazki ikusteko gero borratu ikan da. Ask da, jende adibidez inditzakezo galderak anonimoz, edo izena esan da eta bera nahi badu erantzuten dut edo ez. Eta asko erabiltzen dutena da, nik adibidez Instagram, argazkiak eta ateatzeko. Gero Instagrama, argazkik jotzeko sare sozial bat. Twitter baneka baino, idaztian eta komunian nago, ez, hori jendeak iteuta tontak kriston eritze zai. Nik jarraikola 100 geixo. Normal, die o launek, o bestela famosoak, o notizi pasatzen edaietzeko eta horakotako. Erabiltzeten Instagram, bat ez eta Twitter, hauzi hemen. Nik Facebook eta Twitter. Facebook eta Twitter, eta bero, WhatsApp. Bueno, hori mobian. Gaina Twitterra, nik hori erabiltzen dut esna bezala, enteratzen zara guztiaz, oso bizia. Horren kasuan egia esan tresna, segun erabilera ez, baina adibidez informatiko eta albisterak eta modu horretan erabiltzen duzu, ongi dago. Ez, igual Twitterren edo gauza jatzi behar dut, ikusten dut Twittera hain betia dagoela gauza erdaldun ez, eta hemen falta dire euskarazko esaldiak da orduan, konstienteke jartzen dut euskaraz nahi eta. Saiatzen naiz gaine euskara alik eta garbien jartzen, nahiz eta nik horrela berez ez solastu, ez? Normalien izen burek jartzetez bai euskeraz, bai gaztelaniaz. Batez be euskeraz da gaztelaniaz, eta inglesez. Nik uste gaur egun euskara sare sozialetan egotea beharrezkoa dela. Azken finean, gazteak, gazteek, egunerokotasuna erabiltzen dituzte. Facebook euskaraz eukitzeko aukera edo Gmaila edo dena delakoa, bada pizgarri bat haien egunerokotasunean euskara erabiltzeko. Da badauz, adibidez aurrera pausokin dizenaz, Twitter euskeraz, edo hashtag traolak ezberdinen jartzena, eta ETBB jartzen dauz ez, traolak erabiltzen diz, eta lako txiokatu hau, bestea. Egia da, gero realidadean igual ez dut ikusten erabiltzen danik. Ez dakit, nik benetan erabiltzen dan edo ez, igual gure adineko jentean gan igual gehiago, kontzientzia gehiago dauelako, baina igual esain beste gaztiengan, ez dakit. Adibidez, esango bat zenbitu, kastolan zeusen bakoitzen erabili aldozu sare soziala, baina euskeraz. Seguro? Esango bela, toma, estupendo, vale, nahi duzun beste. Nik adibidez Twitterrik esteko da Facebook baina, Facebooken erabiltzen dut bai euskara, erdera, inglesa, depende, igual eski gure dutena, ez dakit, ekarri badot gogora Mexikoko lagun bet, erdera zipen got, eski norekin lotura dakon, orduen erabiliko dut hizkuntza bat arabestie. Baina normalien gehien bat euskeraz, azkenien nik nire da beti igual zeuser idazte, agenda adibidez, zeuser idazteko edo, dana euskeraz eitzen dut. Nire mobila euskeraz dakat, Facebooka euskeraz dakat, Instagrama egizteko ez dakit nola gaten, baina, da igual. Nire guztik euskeraz, iruzkinak eta gardanak euskeraz idazte ditut. Gero ja pertsonekin WhatsAppez edo Facebook bidez edo zure barian nor dagoen arekin ningu duzu euskeraz berderaz. Normalien euskeraz hori bai. Eta gero WhatsAppa berbaz eitzen dugun moduen, ez? Igual olatzeri euskaraz idatziko txat, baina ez dakin hori igual erderaz, azkenien hori txurien arabera. Momentuen arabera, pertsonan arabera, Hitzezko hizkuntza dena den, ez? Nik uste dut, nik zuzen esan dut, idazten ditut letra guztiak, normalan ez ditut denak jaten, baina, gero, ditzak jokatzeko, hitzez esango nioken bezala. Igual gero idazlan batean denuke horrela idatziko, baina, hizkuntza idatzea eta hizkuntza ahozkoa ez delako berdina, edo guretzako ez dugulako berdina erabiltzen. Euskara, bai.
Eta nabaltzen dut igual solasteko orduan gazteleraz aditzen den jende hauniz WhatsAppetik euskaraz aditzen da. Eta igual, segun ze entornotan edo aurrez aurre gaudenikan gaztelera gaientzen den tokitan, idatziz bai euskarak gehiago mantentzen dela. Hori igual da ikastola, eskolen kontu batik, ez? Beti ohitura duzu idatzi duen gauza bakarra euskeraz izatea, ez? Solasteko erderaz ikian duzula, baina idatzi ohitura duzu beti idatzi izan duzu euskeraz eta euskeraz bukatzea. Baina eskuadreilan da ez, geha danok batea askotan eoten. Baina WhatsAppian danok gaude. Orduan, WhatsAppian ze hizkuntza nagusitzea, ez? Orduan, euki ditu gora berak eta hola, baina ja euskera nagusitu da guztiz, nahiz eta horreon Madrildarra, nahiz eta horreon Bilbotarrak eta euskera zerbait ulertu bai, baina egiteko zailtasun dituztenak, haiek erderaz egite dute eta guk euskaraz. WhatsAppa da herramienta kristonan eretzat, lehen esan duguna ligatzetik adibidez, ez? Telefonoa gordetzen baduzu, programan posible duzu idatzi WhatsAppa. Baina zerbait hola urgente baldin bada, eta badakizu igual besteak ez duela erantzungo edo ezin duela edo irakurtzea ez duela erantzun eta haserretu baino lehen, nik nire ikuspuntutik, hartu deitu, eta arazo gutxiago, diskusio gutxiago, berrexeago, ez dakit. Bai, gaizki ulertuak milaka daude eta sentimentuak ere dire gotzagoak. Zenean sentimendu bat ez da berdin esatia aurpegina edo esatia... Claro, aurpegira demostratzen duzu ez bakarrik hitzekin, demostratzen duzu gorputz guztiakin eta... Sare sozialekin, uste dut kontuz ibili behar dela, ez? Zein datu sartzen dituzun, nola erabiltzen duzun, zeinekin hitz egiten duzun. Zer esaten duzun. Hori da. Hori dazten duzun. Azkenean horreke bai, niri behintzat mesfidantza puntu bat ematen dit. Azkenean esaten dire gauza asko, gero igual arpegi zetzen dituzkenak esango, eta hori da txarra. Telefonarena eski beldurregia, ematen, denek telefona badugu eta nik ere batzutan telefonaren erabilpen soberakina beti horrekin gira eta... Sartua gaude horretan, ez? Edo bat. Bai, osea, ez da... Egun osoan mobilarekin edo sare sozialak edo, bai. Osea, nik uste egunerokoan sartu dela eta ja ez dela... Osea, ez da igual zaletasunen bat, baizik eta ja bizitzan sartu den... Bai, ja da... plan... Oikoena edo. Telefonoa, osea... Oin dena dukagu hor, bai, WhatsApp, Facebook, dena, orduan beti telefono, ni gutxinez, ni eta nire ingurukak beti telefono. Bai, neke bai telefonoarekin. Eta etxean ere. Bai. Upixoa ditugu, guien daka telefona, gora gorrik hartu telefonoa. Askotan konturatzen naiz, independientia naizela horrela. Nago denbora askotan amakin sofan onduan, eta ni mobilean, eta hitz egin gabe, eta hain naiz beste 10 pertsonakin izketan amakin hitz egin beharri baina. Dekenta hola beste usetan dikeko beti azkenen automatikoa bezala egin da, mobil hartu eta WhatsAppa behitu, gero holako gauzek ategien beste sare sozialoitatiken, buelta bat eman, eta holako da. Lehen, adibidez, edozein gauza egiteko jartzen bazenun ordutegi bat, ordutegi hori mantenduko zen. Gaur egun berriz dauden teknologia batikan, igual, ez nahi saiatuko edo aldatzen dugu. Azkenin edozein momentutan badakizu zure ordutegi hori edo zita hori aldatuko dela. Azkenean, zuk hitzen amabitan geldituko zerela, zertik amabila gutxitan posible duzu hitz hori baduzulako herramienta, ez. Baina, bueno, telefonoa edo mugikorra eskutan bali madukazu, ni bintzat lasaiago biltzen naiz. Nik uste dela pixka tokatu zaiguna. Posible dugula mugatu, bai, posible dugu mugatu, baina gustatzen daizkit, azkenean. Argazkiak ikusi, jendeari ze gustatzen zaion, Facebookean adibidez, Instagramean jendeak atetzen dituen argazkiak, jendeak hitz egin. Nire hitz egitea gustatzen zain. Hartatu daiteke telefonoarekin atea eta gero bateriari gabe gelditu, ez? Bueno, beste medio batzuk daude, ez? Beste neurri batzuk. Kabinak, bai, Bai, badaude, existitzen dira.